Redlen mekanikatakek 71 eta 41 irabazi dio Kafe Saitona askatuak taldeari. Inautiritan Atletico San Sebastián taldearen aurka galdu ondoren berriz ere martxa ona hartu du talde urdinak. Partiduak eman zuen errepasatzeko gurekin daukagu Inigo Moreno, taldeko jokalaria, ongi etorri. Aupa, egunon. Sailkapenean behaldean dagoen taldea da, zuen aurrean zegoena, larun batean, maitza ona lortu zen duten, garaipen erosoa lortu zen duten, nolako aurkaria aurkitu zen duten kantxan? Partido txukuna ingenula uste dut. Batez ere, genekilako aurkariak irabazteko beharrentzeola, gogoaz jakin etorriko zala, eta partidu zaila jarriko zigula partidua irabazi izateko, eta oso entxufatuta atera ginen. Halaxe da bai, partiduan oso ondo sartu zen etxeko taldea, Tolosako taldea, 17 eta 2 emaitza horrekin hasi zinaten, partzial hori bikaina da. Ez dakitzuen meritu izan zen, lehenengo minutuetan erritmo handiarekin atera zineten, ala aurkariaren desmeritua. Galdutako partidu batetik ento zen, beraiek azkeneko jardunaldin irabazi egin zuten, eta berako postuetatik ateratzeko irabazteko beharrakin daude, beraz, genekin oso ondo beharko genula hasieratikan, beraiek aukeraik ez emateko. Oso ondo hasi zen taldea, oso ondo jarraitu zuen, atxeden aldian emaitza 36 eta 21 zen, egia da, kanpoko taldea, Kafe Saitona askatuak gerturatu zela markagailuan, hala ere 15 puntuko aldeazten duten atxeden aldian, zein izan zen mezua, atxeden aldian, bigarren zatiari begira, jakin da 15 puntu goitik zegoela taldea. Egia esan, bigarren laurdeneko azkeneko minututan, sentsazioak ez zian izan horren onak, nahiz eta 15 puntuko aldeakin jun, baina, jonek esan zegoen, 15 puntuko aldea ona zala, eta jarraitu behar genula lanen, eta lanakin eta lehenengo laurdeneko jarrera eta esfortzuakin bide honetik angindua zela, eta jarraitu behar genula lanen amaieran garaipena eskuratzeko. Eta horlatxe izan zen, bigarren zatian ere lanean jarraitu zuen takek, markagailuan instituzio handirik gabe aurrera jarraitu zen duten, hirugarren laurdenaren amaieran 45 eta 30, horrein ere 15 puntu goitik talde urdina, take markagailuan beti gainetik. Partidu erosoa izan zen, agian demoraliko erosoenetako bat. Ondo jakin izan genuen abantaia erabiltzen edo gordetzen markagailuntzean eta partidu osoan zehar, eta horrek lagundu zigun bukaeran estutasunik ez igarotzen, eta rotazio luze bat itea denekin eta dena parte hartzea, eta gainera emaitza txukuna lortzeko. Sailkapenean lehenengo postuan zaudete, demoraldia bikainari da izaten, bigarren itzuli honetan 3 partidu jokatu dituzue, 2 irabazi bat galdu, aurreko jardunaldean galdu zenuten Atletico San Sebastianen aurka, ez garrantzitsu orgoian jarraitzeko horrelako partiduak ziurtatzea. Gainera aste honetan ez usteko emaitza bat izan da, gurekin berdinduta zegoen San Zerninek etxean galdu du 10. sailkatuaren kontra, abiazizuren aurka, eta ez usteko ona guretzako berriro sailkapeneko lehenengo postuan bakarrik geditzeko. Sailkapenari begiratuta aipatu dugu lidertzan zaudetela, lidertza hori lehen beste talde batekin, San Zerninekin partekatzen zenuten, oraingoan zuek 12 garaipen dauzkazue, San Zerninek 11, Hernanik 11, Getxok, Tabirakok eta Goierrik 10 dauzkate, sailkapen oso berdinduta dago, eta sailkapen oso berdinduta egon da, aurkari zuzenen arteko norgehiagokak oso garrantzitsuak. Zer esanik ez hurrengo esan Hernanitek nuren aurka jokatuko dazutena, zu baina garaipen bat gutxiago dauka eta sailkapenean. Partido gorra, partido polita asteburu hontan izango duguna. Hernanitek nun lehenengo bueltan Tolosan irabaztea lortu zuen. 5 puntuko aldearen gatikan irabaz egintun, eta zer esanik ez asteburu hontan oso zaila jarriko digutela. Demoraldia bukatzeko oraindik partidu asko falta dira, aipatu dugu partidu garrantzitsua izango dela, hala ere ilaela biziko ez, baina behin lehenengo itzulia amaituta bigarren itzulian sartuta gauden hontan lidertzan egonda, demoraldiaren bigarren zati hau amesteko izan behar du. Oso ondo egin beharko dugu, demoraldi bukaran goran egon nahi baldin badugu. Talde guztiak bigarren bueltan pixka bat estutzen dute, o asko estutzen dute,
denak emaitzen beharren eta ibiltzen dirako, eta badakigu garaipen bakoitza lehen baino askoz gehiago kostatuko zaigula eta lan gehiago egin beharko dugula partidu bakoitzean. Aipatu ditugu izena handiak, talde handiak sailkapenan goialdean daudenak, San Zernin Zuzero horrek aipatu duzu, hurrengo aurkari Hernani, Getxo eta Birako. Nor ikusten duzu hor goian ibiltzeko aurkari gogorrena edo zailena? Bueno, horietako bat dudik gabe, asteburontakoa, Teknun, eta gero Getxo beak arazotan jarri gintun han eta galdu egin genuen Getxoren zelaian. Atletikok ere bere aukerak izango ditu, goran ibiltzeko, ez dakit, denboraldi guztien zehar bezala oso estu jungo dela uste dut, eta oso ondo egin beharko ditugu gauzak, hauekin borrokan goran egon ahal izateko. Hau izan da larunbateko partiduak eman zuena, takek 71 eta 44 irabazi dio Kafe Saitona askatuak taldeari, lidertzan egonkortu da, bakarrik dago lidertzan orain talde urdina, Inigo Moreno eskerrik asko netortzagatik, laburpena egiten laguntzagatik eta beste bat arte. Zuei eskerrik asko. Eta orain partiduaren amaieran, partiduko protagonistek, entrenatzaileak jokalariek egindako adierazpenekin utziko zaituztegu. Partidu neko gogorra izan da, puntu gutxiko hasieran, gero ja pixkat buelta eman dio, baina esan bezala deskansoa oso puntu gutxi egin zen, ez dakit justu zen bat, baina hirugarren kuarto hasierak asko markatu partidua, ze partzial oso onakin hasi deu, eta horrek lagundu digu konfiantza gehiokin partidu ondo bukatzea. Aurkaria egun ona daukanen oso arriskutsua da, ze bai kanpotik bai barrutik min asko dituen taldea da. Eta nahiz da gaur lehenengo bizatitan ez duen kanpotik asmatu gero gehiago saiatu markadoreak diferentzia handia markatzeu, baina taldeko oso gorra kanastazpin egurra asko banatzen da eta nahiko justu ibilia, nahiz da markadoreak ez erakutsi. Gentozen partidoa galdu genuen joan dela 2 aste inauteritakoa eta orduan pixkatzan retomar el contacto esateana ez, eta xeran pixkat haber nola atatze zan, eta ondo atea da eta maitza ona, eta ez da partido guztiz ona izan, ataska momentuko eukiteu, baina ondo, positiboa, maitza. Beko postutan egon arren, bai da talde gogorra, eta guk bagenekin gure lana ez bagenun ondo iten, ez genuen aterako partidua, eta de hecho partidoko momentu batzutan ataskatutan gehala kostointzen zaigu, baina gero bentajatea deu momentu baten, azkeneko laurdenen eta orduan alde hori horregatik. Hurrengo Teknunen aurka eukeu, aurkari zuzena dana, eta gaur irabaztea konfiantza hartzeko hurrengo partidua begira garrantzitsua zen gaur irabaztea, eta orduan ondo buelta emateko dinamikai, parten kalduta gero gaur irabazi, eta jarraitze deun ratxakin. Just like a heartbeat, the drum beat carries on. And the drum beat